Eta leloak esaten duen bezala, aurten Zabran gagoz izugarrizko jaia antolatuko dugulako. Eskola komunitate alaia, koloritsua eta oso inplikatua zarete Euskal Eskola Publikoaren irudi ezin hobea. Erakutsi diezaiegun hori ekainaren 3an hemen bertan bilduko diren guztioi. Mila esker. Oraintsu arte herriko eskola izan da. Herritarren eskola, udal, maisu, guraso eta ikasleena. Azken mendeetan milaka eta milaka ume hezitu dituena. Aurreskola, eskola eta institutu guztio gara herri eskolaren soka eta ari. Ikasturtean zehar, kirol, kultur, musika, zein gastronomiarekin lotutako ekimen ugari egingo direla, eta guztiotara konbidatuta zaudetela. Eta zelan ez ba, ekainaren 3an ospatuko den Euskal Eskola Publikoaren jai nagusia. Ez dago dudarik, Zabran gagoz eta zelebraen behar dugu. Gora Euskal Eskola Publikoa. Para los dos.